egin uste dut ez dela handia. Bere begiak borobilak dira kanika bat bezalakoa, eta marroi ilun kolorekoa. Azala argia da, baina gaztein koloreko hilea du. Bere sudurra eta belarriak txikiak dira. Nire ustez koikili, jatorra, txerina eta bihotzonekoa da. Naiz eta txikia zenean bere adiskideak zirikatu ia denbora osoa. Sentitzen duena kostatzen zaio esatea, barregarria eta arduratsua da. Txikitatik borroka librea praktikatu du, 25 urteetaraino. Hortik aurrera futbolean aritu da, bere lehen taldea Euskal Jokoa izan zen, eta beraren gustoko litzaioke futbolari karrera Atletiken amaitzea, bere ametsak kirolaria izatea zen. Lehen euskera gorputz hezkuntza eta historioa ziren bere arlo gustokoenak. Ikasketa ona zen eta liburua gustatzen zaizkio. Bere hobien da mendira perritziko bila joatea. Bere lehen baloia plastikozkoa zen, urria, beltza eta zuria, eta oso handia. Nire ustez goitiri jatorra da, baina esaten du, azurretzen denean urrun egon behar garen, eta nik sinesten dio. Goitiri txikitan oso bihurria izan zen, etxean, kalean eta eskolan. Bera, bere lagunekin bihotzenekoa da, eta laguntzeko ez dagoela uste dut. Esaten du ez duela hobirik, baina nik uste dut futbola dena. Baina oraindik borroka librea gustatzen zaio eta ezin du aukeratu futbola edo borroka. Egunen atxundi del campo duizena, Astelania Cecilio. Atletiko jokalari bat da baina, hau baino lehenago, borroka librea egiten zuen eta nahiko hona zen. Otxaino bizi da baina, otxaino baina herri askotan bizi izan da. Oikiki metro bat eta hirurogeita zortzi neurtzen, zentimetro neurtzen du. Nire ustez neurri normal. Nire ustez gorputza normal da. Esta es lo día de San Juan. Milla vende la chiego y te lo comía en Jaiusea. Cordúa, no metas un chico de tu, o hay que vender el chico de tu. Y no metas un chico y lo pisa el chico. Arroba a tu te lo entendí tu. Perchona no es mala pesada. Aurelia no es mala rumieta, mayoría no es mala querida. Paña Marroya. A sala al día de hueta, su duro no es mala hostia pesada. Ahora es un chiquilla de San Juan. Hortxak nahiko zuriak ditu, bekanek normalak ditu eta hortxak oso badu. Igen hortz gaztaina zara du. Sentimenduak esatea gustatzen zaio, baina bihotz onikoa da. Barregarria, arduratsua eta zeri bat. Mendira, batea gustatzen zaio eta asko gaten da. Animalia gustatzen zaizkio, txakurra da. Andareak ere asko gustatzen zaizkio. Bola eta borroka librea ere asko gustatzen zaizkio. Gustatzen normala da. Kamiseta bat eta bakero, prakak, jartzen du, bere gustoko kolorea urdina da, nirea bezala. Aurpegia luzea da eta hainbeste, ez hainbeste, baina luzea da eta beltzarana, baina eta beltzarana, bere begien marroi, bere idea bezalakoa, baina orain apurt bateko. Antiko dira eta apurt bat diztira egiten dute. Haren ahoa ez da txikia, ez handia ere, eta horregatik oso hori egiten du. Euskaraz nik baino beto. Bortzak zuriek daude, oso osan zutxu. Osan duzua dorpera, ematen dugu. Eta bere bekailan horrein dauzka, nik bezalakoak, eta bere guztoko horrezketa beste ipintzea da. Txekia zenean ikastoran jolaztokean beti zegoen futbolan jolazten, eta amagazki urte zitunean hasi zen aurrera betera lehiko jolazten. Bi urte pasatu zirenean eta osasuna beta berekin zegoenean lutsa
Grekoa Romana hasi zen egiten, eta petik fitxatu zuenean gutxi behar zuen, ez eukadako denbora. Baina oraindik du gustuko dutxo Greko Romana. Horren ez dut, ezer aldatuko, bera esan duena. Azer eta azer eta badaude da kuru negotea eta bestena. Baina nire uste oso mutzi jartola da, nire uste zen. Bera animan, animan dira, guztuko da, zekura eta zotira. Eta futbolean besteekin oso bietxo nekoa da, nik ikusi dudan telebizta. Eta matxeko bere zeretasuna pastela. Aztele ginean, izan duen ez futbola eta biki futbola, eta horrein dikustuko dut borroka Greko Romana. Pasau dene oztuta, ba, askotan gaizki pasatzen da. Guri zerria ere botatzen da. Duan pixka da, oituraren kontu bat. Bueno, orain, zan behar dut, niri nahiko gustatu zaizki dara, batzuk behar bada lan luzeak izan dira, zure aski horrekin ados gomo zarete. Baina orokorrean nahiko ondo. Horrela, saio bat, ordu bateko saioan, behar bada, esan bezala batzuk, nahiko luzeak dira, baina adibidez, entregatzeko izango balitz lan bat, ba horiek hortxe, oza, deskribapen horiek nahiko nahi direla esango, ez? Baina irakurtzeko, ba, eskat, astunak igual egin dira, ez? Beste batzuk motzagoak, eta orokorrean nik ez konduke nahiko ondo dira guztiak. Osa, beraz, ba, zorien dugu behar zaituzte, egin duzuen lana gaitik, badakit egun gutxi egon direla, eta zutazki, ba, etxean, nahiko, oza, ordu batzuk eman dituzuela honek idaz. Bai, ez da. Bai, eta gero, guztietatik, pare bat aipatzea arren, niretzako, eta ziortza niretzako, guri bitziz, bai Sandra eta bai Nerearena nabarmen duko nituzke. Batez ere, irakurmena oso ondo landu dutelako. Beste batzuk, ba, tonua oso basua zen, ezen oso ondo dutzuten, edo lagarin, edo larmoten, baina bi hauen kasuan, nire esan, ba, niri asko gustatu zaizkit biak. Eta beraz, ba, emango nieke txalo bero bat.